Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez, Unat magazinera, gaur asteazkena dugu, martxoaren lehenbiziko eguna, eta lehenbiziko egun honetarako bi elkarrizketa interesgarri ekarri ditugu. Lehenik eta behin Mikel Ortigosarekin egonen gara. Zergatik? Bueno, albiste bat ateratzen duela egun pare bat, Nafarroko gobernuko ingurumen sailak, aitzatespena errekonozimendua eman die Nafarroko 206 udalerriri. Zergatik? Klima aldaketarako eta energia iraunkorrerako ekintza plan bat sinatu dutelako 206 udalerri horiek. Horrek eran nahi du Nafarroko udalerrien 175ak ekintza plan bat duela, honetarako, ezta? Klima aldaketari, energia pobreziari eta halako kontuei aurre egiteko. Mikel kontatuko digu hobe zertan datzan guzti hau. Bigarren elkarrizketan berriz bertze kontuekin etorriko gara, nazioartekoagoak. Kasu honetan Luzia Etxeberriarekin egonen gara solasean, izan ere martxoan amekarako mobilizazioak deitu dituzte, NATO Europar Batasuna ez, Euskal Herria antiimperialista lelopean. Bera kontatuko dugu zertan datzan hau eta zein den beren irakurketa gaur egungo testuinguru geopolitiko honen inguruan. Hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1965ko martxoaren lehenengo egunean Portugaldarrek Rio de Janeiro sortu zuten Guanabara badian. 1818 urtean Napoleon Frantziara itzuli zen Elba uharteko erbesteratzetik. 100 egunak izeneko epeari eman zion hasiera. 1974ean Richard Nixon estatu batuar presidentearen gertuko kolaboratzaileetako 7 kide salatu zituzten Watergate eskandaluan parte hartu zutelakoan. Eta 1979ko martxoaren batean UCDek Espainian Franco ondoren egindako lehen hauteskundeak irabazi zituen, bozken 34,3 eskuratuz. Ikus ditzagun gaurko lerroburu nagusiak. Elurra kentzeko 29 makina pres Nafarroko erdialdean elurra pilatzea aurreikusita. 800 famili zaurgarrik baino gehiagok interneterako konexioa kontratatu edo hobetu ahal izango dute Nafarroko gobernuaren bonu digital berriekin. Nafarroko gobernuak plan berria abiarazi du alokairuko sistema publikora gehituko diren bertze 810 etxe bizitzekin. Parlamenturako eta Iruñako udalerako zerrendak itxiko ditu aste honetan EH Bildu. Animaliak hartzeko zentroak 108 txakur eta katuren adopzioa egiten lagundu zuen 2022an. EH Bilduk Iruñan ospatuko du aurten ere aberri eguna apirilaren 9an. Unibertsitateko antzerki 15 25. edizio beteko du eta 7 emanaldi eskainiko ditu Zibibos Iturraman martxoaren 1-tik 14. Tokiko merkataritzak martxoaren 2-tik 4 ospatuko du Pamplona Stock establezimentuen atarian genero ateratzeko aukerarekin. Emakumeen nazioarteko eguna hurbiltzen ari dela Nafarroko berdintasun teknikarien sareak anitza gara orain askeak kanpaina abiatu du. Ea zer dagoen, hemen Iruñerriko agenda kulturalean. Eta asteazkenean abentura historia aurrean aurrentzako filma eskainiko dute Patxi Larraintzar eskolan atxaldeko bortzetan. Hortzegunean LGTBIQ+ kolektiboaren eta osasun mentalaren arteko heldulekuak izendutako hitzaldia egonen da. Zibibox Kondestablen izanen da 6etan Maier Irigoyen Ulaia, psikoterapeuta gestalt humanista, ekintzaile transfeminista eta zauriak dokumentalaren zuzendakidearekin eskutik. Eta bertsoaroaren barne bertso afari sentsoriala geltokin atxaldeko 8etan. Bertan izanen diren bertsolariak hauek dira. Alaz Neuntxalo, Nerea Ibarzabal eta Sustrai Kolina. Gai jartzailea berriz Ander Aranburu izanen da, sarrerak 21 euro geltokin eskuragarri. Eta Kabiak ipuin kontaketa eta Kamixibai, Arrosadiako liburutegi publikoan, 8 eta erdietan. Hortziralean, Irri Ziklo 2023 umore zikloari hasiera emateko Antxon Telleriaren Nekatutak bakarrizketa martxoaren 3an atxaldeko 7etan Nafarroko antzerki eskolan.
Eta larun batean sormen lantegiak familiartean, harrizko kaktusak eginen dituzte Iturramako Zibiboxean ameketatik ordu batara. Baita ere, zerbait egin nahi dugu, baina ez dakigu zer zikloaren barruan, nartzisista narkotikoak Ana Sauesen eskutik. 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat zuzenduta goizeko 10etan plazaran. Eta non dago eguzkilorea, zinema eta astronomia uztartzen dituen emanaldia eskainiko dute Iruñeako planetarioan arratsaldeko 8etan. Eta gaurkotasunari errepasoa azalak gain begiratuz. Diario de Notiziasen kasuan, argazki handian zaleen talde bat Osasunako kamiseta eta bufandekin atzo Gazteluko enparantzan. Berriaren izenburuan, koparen ilusioa. Osasunak atletik hartuko du gaur Sadar bete batean. Arrasatek jokalari guztiak ditu prest, peina izan ezik. 44 nafarrek jokatu dute atletiken, 8 dira gaur egun. Tasek, Torinok, Osasunari 1,8 milioi ordaintzea ebatzi du. Berri gehiagotan, bakarrik baietz da baietz legea, desadostasunak sortzen ditu Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusian, kondena baten murrizketaren harira. Baita ere, dozenaka erizainek eta fisiok bat egiten dute satzeko grebarekin eta bizikletekin eta patineteekin izandako istripuek gora egin dute Iruñean. Diario de Navarran, horri erdia hartzen duen argazki batean Osasunako eta Atletikeko zaleak Sadarren ondoan partidaren aurreko orduetan. Izenburuan, gaur da eguna. Sadar bete batek egan eramango du Osasuna. Gorritxoen taldeak bere 11 horik onena aurkeztuko du joaneko partidan Atletikek min hartutakoak berreskuratzen dituelarik. Bertze lerroburu nagusian, sindikatu gehienek medikuekin egindako akordioaren aurka daude. Legebiltzarrean bozkatuko da, naiz eta funtzio publikoko mailak ezezkoa eman. Berri gehiagotan, diputatu eta prostitutadun enpresarien jaiek PSOE zipristintzen dute, eta Nafarroan bakarrik bai da bai legearen ondorioz berriz ere zigorra murriztu dute. Gara egunkarian, Lakuak ez du Alexander Arriolaren ate birakaria azaltzea lortu. SPRIko zuzendari nagusi ohia sozietate publikotik 24 ordu eskasetan lotutako enpresa pribatu batera igaro zela jakitera eman ondoren, Lakuako gobernuak kasua aztertuko duela iragarri zuen. Argazkian zenbait ekintzaile enpresa handien irabaziak salatzen lapurrak leloarekin. Izenburuan, bankuen aurrean aberastasunaren banaketa eskatzeko. Sortuk protesta ekintza bat egin zuen atzo Bilboko Santander bankuaren egoitzan, banku eta energia enpresa handien onura izugarriak eta herritarren pobretzea salatzeko. Berri gehiagotan, etxerik gabeko pertsona bat hilik topatu dute Hendaian, eta beste igoera historiko batek mailegu batzuk 600 eurotan garestitu ditu. Berri egunkarian, lerroburu handi batean, ziegan hilda aurkitu dute 22 urteko preso bat Zaballako espetxean. Jaurlaritzaren arabera gazteak ez zuen biolentzia zantzurik eta ez zegoen suizidioaren prebentzio programan. 2020an 6 preso zendu ziren eta kasu batzuk argitu gabe daudela salatu du salaketak. Argazkian Bilboko plaza bat landare bakan batzuekin eta izenburuan grisak berotutako hiriak. Zementuzko eta betoizko eraikuntzen pilaketak igo egiten du hirietako temperatura. Eremuan 130, espazio naturalei utziz, udako heriotza tasa murriztu daiteke. Berri gehiagotan, etxe gabe bat hilik topatu dute Hendaiako Kaneta portuan. Gizonek 50 urte zituen. Frantziako poliziak heriotza ikertuko du. Eta Euskal Herria irratian akitzeko, lan istripuen aurrean, labekin zuen elkarlana eten du elak. Lan istripuetan gobernuen eta enpresarien konplizitatea salatzeko kanpaina abiatu du ELA sindikatuak. Labek Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki duela salatu dute. Baita ere, Asier Otxoa Lab Nasertiken hitzak bertze berri batean. Egungoak ez du balio, enpresa publikoetarako hitzarmen propioa behar dugu. Eta azkenik, langile publikoen estatutua aldatuko du gobernuak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena goizean hodei ugari eta prezipitazio apur bat izango da oraindik.
baina arratsaldean ostarteak gailenduko dira. Goizean bereziki mendebaldean espero da euria edo elurra maila nahiko baxuetan, 100-300 metro artean. Eguerditik aitzinera ostarte politak agertuko dira ekialdean eta arratsaldean mendebaldean ere agertuko dira. Gauean hodeiak ugarituko dira berriro ere, batez ere kantauri isurialdean. Ipar-haizea nagusituko da, baina aurreko egunetan baino ahulago. Izotza eginen du barnealdean, bai goizean goiz eta baita azken orduetan ere. Hortzegunean termometroek pixkanaka goranzko bideari ekingo diote. Lurraldearen iparrekialdean goibelago egongo da eta euri txikia eginen du. Kantauri isurialdearen mendebaldean noizbehinka euri pixka bat egin dezake, baina hodeitza ez da hain trinkoa izango bertan. Elurkota igotzen joango da eta arratsaldetik aurrera 700.000 metro inguruan egonen da. Hegoaldean ere hodeiak ugarituko dira eta aurreko egunean baino lainotuago egonen da, bereziki Nafarroan. Barnealdean izotza eginen du batez ere mendi inguruetan. Mendebal ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Gaurkoan Mikel Ortigosa Lekunberrirekin egonen gara tokiko agenden eta elkarlanaren bulegoko buruarekin, izan ere ingurumen sailak bertan agertu zen berria, aintzatespena eman die klimaren eta energia iraunkorraren aldeko ekintzarako tokiko plana edo estrategia egin duten Nafarroko 156 udalerriri. Badire handana bat, Mikel kontatuko digu hobe gaurkoan zertan datzan, berri hori, albiste hori, zer den eta zer dagoen, horren atzetik, arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon. Mila esker gurean egotegatik. Lehenik eta behin, Mikel, galdetuko dizut, bulegon eta aipatu dugu, tokiko agenden eta elkarlanaren bulegoa, zu hortan ibiltzen zara lanean, ez egit, azaltzen aldi guzun behintzat gainetik, zer egiten duzuen? Bueno, tokiko agendak dira, agenda estrategikoak garatzeko sortu den alako bulego buru bat, edo bulego bat, eta gero, elkarlana. Azken batean zer da, elkarlan bat Nafarroko gobernua eta toki entitateen artean jasangarritasunezko plangintza estrategikoak idatzi eta gero burutzeko. Orokorrean, ez? Hor sartzen da denetik, sartzen da klima aldaketa, sartzen da ekonomia zirkularra, sartzen da biodibertsitatea edo inkluso mugikortasuna pixka bat denetik, baina da plangintza estrategiko orokorrak, integralak, ez? Eta horretarako sortu den unitate administratibo bat. Nola baita ere, zure jefa da, okrez berago, Itziar Gomez? Itziar Gomez, klaro, Itziar Gomez da ingurumeneko eta landa garapeneko kontseilaria. Mikel, kasu honetan, klimaren eta energia jasangarriaren aldeko ekintza plana da, nola baitere hemen auziaren erdigunean dagona, ez? Olako plan hori sinatu dute hainbertze udalerrik, 156ek, zer da plan hau? Da, plan bat, azken batean, politika bat garatzeko, ez? Noren artean sinatzen da hau? Sinatzen da, toki entitateen artean, baina baita ere Bruselarekin akordio bat eginez, ez? Honen arabera, toki entitateek hartzen dituzte hainbat konpromiso. 3 eremutan. Lehenbizikoa da mitigazioa, hau da, nola murriztu negutegi efektua sortzen duten gasen kopurua, ez? Nola murriztu hori da mitigazioa, hau da, nola gutxitu klima aldaketa, ez? Gero, klima aldaketa badator, orduan, ezinbestean horri ere eta klima aldaketaren ondorioei ere aurre egin behar zaie, ez? Orduan, hor da egokitzapena. Orduan, egiten dituzte edo idazten dituzte hainbat konpromiso, adibidez beroaldiak, edo lehorteak, edo uholdei aurrean ekintzak egiteko, ez? Konpromiso horietan ere sartzen da energia pobreziari aurre egitea. 3 elementu horiek, hau da, mitigazioa, egokitzapena eta pobrezia energetikoa dira nagusiak, ez? Horren barnean ekintza asko ezartzen dira. Baina, horiek dira, nolabait,
konpromisoak hartzen diren eremuak, ez? Claro, konpromisoak gero zehaztuagoak dira. Adibidez, zein dira konpromisoak? Hartzen da 2005an egin zen isuri kopuru hori, eta hori aintzat hartuta egiten da, bueno, pues, hemendik 2030 arte hartzen dugu konpromisoa, hori kontuan hartuta 40% jaisteko. Bai, eta gero 2050erako neutraltasun, erabateko neutraltasuna lortuko dugu, ez? Halako konpromisoak hartzen dira. Eta besteetan berdin, konpromiso hartu dute, azken batean erresilientzia garatzeko, 2030erako hainbat ekintza, eta gerorako beste batzuk, eta hola, orduan pixka da, konpromisoak, udalek hartzen dute konpromiso bat, baina Bruselaren aurrean, ez? Hau gainera, ez da, nolabait ere, Europako udal ezberdinen arteko akordio bat nolabait ere, ez? Ez dut ongi ulertzen nola funtzionatzen duen administrazio maila horretan, baina suposatzen da dela hori, ez? Hemengo udalak, Frantzeko udalak, Alemaneko udalak nolabait ere haien artean hartzen duten. Europa osoko udalek hartzen dute konpromiso hori, ez? Eta orduan, zuk ikusten baduzu Europa osoan zehar zenbat udalek hartu duten, asko dira, eta gero horretarako hau guztia antolatzeko badago Bruselan bulego bat, ez? Alkate itunaren bulegoa, ez? Bruselako bulegoa, eta pixkat horrek antolatzen du, eta horrekin egiten da harremana zuzena, ez? Baina, Europa osoko ekimena da. Hemen sortzaidan niri zalantza ondean, Mikel, da eskumenen kontua, ez? Erran nahi dut, ze puntotaraino badu udal batek boterea errenen dut, edo aukera eskumenak halako erabakiak hartzeko, ez? Zeren 40%ko jeitsiera, ez? Negutegi efektuko gasen isurpenean, hori ikaragarrizko aldaketa estrukturala da. Orduen, udal batek ez dakit hartzen aldituen horrelako erabakiak, zeren pentsatzen dut, adibidez, garraio aukitu beharko da horretarako seguraski, ez? Udal batek hartzen aldu hori, edo beste non baiten dago Nafarroko gobernuan, estatuan? Hor badaude, udalerri batean, ikusten baduzu, badaude hainbat elementu, ez? Etxe bizitzen elementua, eta horretan udalak, ezin du erabaki nola izan behar duten, baina bai, pixkat arau subsidiarioak jartzen ditu, eta erabakitzen du, laguntzak ematen ditu, eta etxe bizitza horiek egokitzeko, eta, orduan hor badago, gaitasun bat, ez igual eskumen oso, baina gaitasun bat. Gero beste bat industrialdeak daude ere bai. Gero beste bat da hondakinen kudeaketa, eta beste bat izan daiteke mugikortasuna, ez? Guztietan udalek nolabait gaitasun murriztua dute, ez? Baina badute eragiteko aukera handi samarra. Hala ere, nolabait isurien zenbaketa egiteko ez da hartzen dena aintzat. Esan nahi dut, adibidez, oso udal batek industrian eragiteko gaitasuna oso txikia dauka. Orduan, esaten da, industriaren kontua aparte utziko dugu, ez? Orduan, udalek ez dute konpromisoa, baina beste elementu horiei dagokienez, mugikortasuna, etxe bizitzen elementua, udalaren beraren eraikinak, ekonomia zirkularra ere bai, hondakinen kudeaketan, horretan hartzen du konpromisoa. Hala ere, hori da, ez da egitze puntotaraino, ez? Pentsatzen dut hor alkatek ez da izango dutela gero zalantzak hau nolabait ere realitatera eramaterakoan, zeren garraioa bera, ez? Ukitu nahi baduzu, erraten zu, zer egin dezaket nik? Zeren hein handi batean lanaren egitura territorialaren araberako ere izanen da garraioa, ez erran nahi dut, baztango jende handitzek lan egiten badu Iruñean, udalak ze puntotaraino erran dezake, haizu, ez dakit, erabili autobusa, edo, hor pentsatzen dut eskumenak bertzen onbaiten daude, ez? Bai, dudarik gabe. Gainera, garraioen kontua oso gauza, oso nabarmena da, udal herri batek, txiki batek ez duela gaitasun handirik hortan, ez? Eta inkluso, esango nuke, Iruña herrian udalek ere oso gaitasun murriztua dute. Azken batean, baita inkluso garraio publikoa ez dago udalen esku.
da mankomunitateen esku, edo hondakinen kudeaketarekin berdin, ez? Hala ere, bueno, egiten dira azterketa batzuk, proposatzen dira ekintza lerro batzuk eta ekintza batzuk, eta horiek garatzeko ematen da epe luze bat, ez? Udalek igual bere barnean gaitasun murrizta dute, baina badute gaitasuna gero esaterako, Iruñarriko mankomunitatean edo tokian tokiko mankomunitateen eragiteko, ez? Orduan, bueno, azken batean, hau da neurri batean deklarazio bat, guk hau lortu nahi dugu, eta horretarako ekintza hauek burutu nahi ditugu. Hori burutzen ez bada, bueno, a ber, ez da nolabait isunik paratuko, baina, bueno, hor da deklarazio politiko bat, eta gero gainera segimendua izango duena, ez? Orduan, ikusiko dugu, demoraren poderioz, honen ekintza hauen ondorioz lortzen den, ekintza hauen ondorioa izango da oso murriztua, ze gero industriak batez ere Nafarroan sekulako eragina dauka, ez? Gasen isurietan. Orduan, bueno, dena batera joan behar da, baina udalen partetik hemen oso konpromiso sendoa hartzen da, eta gero horren jarraipen egingo da. Zalantza txiki bat, Mikel, ez dago nonbaiten kalkulatu, ez? Udal batek zenbat margen duen isuriak murrizterako orduan edo ez dakitalako zerbait egina dagoen? Zaila da, hori zaila da, ez? Horren egiten dena da isurien zenbaketa, ez? Zenbat noraino edo noraino isurtzen den, hau da, lehenbizi egiten da, eta aukeres banago, igual lehenago gaizki esan dut, ja, begiratuko dut, bada ez bada, baina hartzen da 2005 Bai, esan dut 2005koa, bai, 2005koa da. Orduan, 2005ko ura hartzen da aintzat, eta gero oraingoa ere hartzen da aintzat, ez? Eta ikusten da nola mugitu den, edo nola aldatu den. Eta 2 urtetik behin egingo da zenbaketa bat, eta ikusiko da nola doan. Hombre, badakigu ja, bai klima aldaketarena hor, zango nuke, ezjakintasuna dela nagusi, ez? Zan nahi dut, ez dakigu noraino den udalen edo udaletan dauden elementuen erruz, eta noraino diren, zuk esan duzun bezala, ez? Batzuetan, eta Berriozar bezalako herri batean, askotan gertatzen da, pasatzen direla kamionak eta, baina ez direla ez hemendik ailegatzen eta ez dira ona ailegatzen. Ordan, hor badago... Noren isuriak dire hori. Pizka bat, hor badago, baina bueno, hori guztia aintzat hartzen da, eta ordan ikusi behar da, eta ikusi behar da zein noraino den hortan eragiteko gaitasuna eta ze lortzen den, ez? Mikel, kontatzen zenidan, duela urte gutxi udalerri bat bakarra zagoela plan hau sinatua zuena, edo antzeko planen bat, ez, klimaren inguruan, Iruña zela, Iruñako udalerria, eta kasu honetan, haunditu da nahikotxo zifra. 156 udalerri Nafarroan. 256, bueno, a ber, ikusiko... 256. Hemen daukat, ez 206 sinatu dute. Kontuz gorkaren datuekin. 206, egia da, gero, hauek da, nolabait prozesua osoa egin dutenak. Gero, eraman behar da, udal batza bakoitzera, eta orduan osoko bilturak onartu behar dut. Hor bai geratu dira oraingoz 156 horietan. Baina, bueno, da pizka bat denbora kontua, besteek denek sinatzeko, izan da ikaragarria. Etzen espero, etzen aurre ikusten, duela 3-4 urte, Iruña zegoen bakarrik, oso aspalditik sinatua zuelako, eta 2-3 urtetan, udal asko hartu dute hauek hartzeko konpromisoa, eta orain da momentua. Orain arte izan da, prozesu bat azterketak egiteko, ekintzak planteatzeko, eta prozesu osoa nolabait administratiboa sinatzeko, bidaltzeko konpromiso hori Europara eta hori guztia, ez? Baina, orain da lanean hasteko momentua, ez? Lanean hasteko momentua, eta hartu diren neurri guzti horiek, eta ekintza neurri horiek ja martxan jartzeko, ez? Ordan, bueno,
egin dira oso ongi dago eta sekulakoa izan da. Baina, bueno, orain da momentua hori guztia martxan jartzeko, ez? Nafarroko udalerrien, beraz, gehiengo handi batek baditu plan klimatiko hauek, ez? Eta energia iraunkorrerako planak, ekintza planak gainera, bertzaldetik ere bai, karo, segun nondik behiratzen zuen, ez? Basoa erdi utxik edo erdi beteta, batek erranen du. Gaur egun 2023an erranen dugu Nafarroako udalerrien laurden batek ez duela inolako planik. Bueno, beste batzuk ere igual izan dezakete. Hau da, nolabait plan zehaz bat, konpromiso zehaz bat, ez? Alkate ituna izen dena, baina hau baino lehenago, hau sinatu gabe ere, udal askok bazuten bere plana, ez? Bere klimaldeketarako plana, ez? Gainera, ordan, honetaz aparte geratu diren beste udal batzuk ere orain badute beren plana, bueno, ez da plan hau, baina berena badute eta behar bada oso plan, bueno, pues, ona izan daiteke, ez? Gero gainera orain gauza gertatzen da. Iaz sinatu zen klima aldaketako legea. Eta lege horrek ezartzen du 5.000 biztanle baino gehiagoko udal guztiek egin behar dute halako plan bat. Honekin ja nolabait ziurtatzen dugu ia guztiek badutela, 5.000 baino gehiagoko guztiek badutela, baina bueno, bakarren bat geratzen da bueno, pues, sinatu ez dutena. Bueno, pues, hemendik aurrera, hau sinatuta edo beste bat sinatuta egin beharko dute plan bat klima aldaketari aurre egiteko. Eta gainera, Nafarroa kasu honetan, Espainiar Estatuko, ez dakit, buruetako bat zentzu honetan, ezta? Erran nahi dut hor aintzindarietako bat. Bai. Dudari gabe. Gainera, hau burutu ahal izateko duela, bueno, 2018an Nafarroan abiatu zen plangintza bat, da Life Nadapta. Life Nadapta da Europako proiektu bat, hau da, Europatik datozen fondo batzuk beretuta egiten den proiektu bat, eta proiektu honetan parte hartzen du Nafarroko gobernuko hainbat departamentu, enpresa publiko gehienak eta baita Nafarroko unibertsitate publikoak. Bueno, hau erabilita, abiatu da, fondo horiek erabilita eta horien nolabait Life honen ekimenez ere bultzatu da guztia. Ordan izan da, aukera bat hau garatzeko. Gertatzen da Life tipo hau izan dela lehenbizikoa estatu osoan. Ordan, hau aprobetxatu da aukera hori hau guztia garatzeko. Mikel, ari gara hemen bueltak, ez, planekin, kontu administratibo hauekin, hau egingo da beste, ez dakit zer da, konkretuan gero guzti hau, ez dakit adibide bat, edo adibide batzuk jartzen aldituzuen, hain zuzen ere egin zenuten aintzatespen hori, ez, nolabait ere errekonozimendu bat eman udalerri hauei, eta badakit hor, adibide batzuk ere mahai gaineratu zirela, ez dakit, udalerri batzuek hartu dituzten erabakietako batzuk, ez? Claro, hor, erakutsi ziren hainbat ekintza, ez? Batzuk ziren esaterako mitigazioa, ez? Eman dezagun eta hor, batzuk aipatu ziren, esaterako energia komunitateak, ez? Ordan hor, adibide batzuk eman ziren, Lekunberriko industrialdeko komunitate energetiko bat, hori udalak behultzetuta, baina, eta komunitate energetikoei dagokienez, esan dezakeko ere, hemen Nafarroan nahiko aintzindari izan ginela, ez? Eta bagarela, eta hemen zein batez ere Gares, Galarko zendeakoa, Garraldako komunitate energetikoa, baita ere Urrozeko komunitate energetikoak. Orduan, horiek ikusten ditugu aukera batzuk, adibide batzuk nola aurre egin klima aldaketari udal batetik, ez? Baina kasu honetan herritarren konpromisoarekin ere bai. Beste konpromiso batzuk dira udalak bere eraikinetan egiten dituen hobekuntzak, ez? Bai efizientzia lantzeko edo baita ere berriztagarriak paratzeko toki haietan, eta orduan hemen berrizaren ere baditugu hainbat adibide edo
Bueno, pues horiek dira, ez, mitigazioa. Gero, egokitzapena da, badator klima aldaketa, ondorio batzuk badakartza, eta horri aurre egin behar zaio. Eta horre, adibidez, aurreko gunean azaldu zen, Atarrabian egiten ari diren nolabait egokitzapen bat plaza batean. Horren bidez, lortuko da plaza hortan beroaldietan egon ahal izatea. Horreko ben ikusi nuen plaza batean, edo gaur bertan ikuste dute, gaurko bertan zekarren, toki batean nolabait natura sartuta, jeisten duzu beroa aldiaren ondoriozko heriotzen 30%. Ikusten dugu, horrek baduela oso ondorio zehatzak eta konkretuak herritarrengan. Hori ere, halako ekimenak ere hor badaude, plangintza hauetan. Eta gero, pobrezia energetikoari dagokionez, komunitate energetikoetan ere aintzat hartzen dira, udalek ere laguntzak ematen dituzte, honen bidez, badira ekintza asko, badakigu klima aldaketa sekulako fenomenoa dela, ezin dela urte batetik bestera konpondu eta behar ditugula ez bakarrik urteak, igual hamarkadak, ez? Baina, argi dira, gauza asko aldi berean egiten, bai. Hala ere, Mikel, puntu kritiko bat jartzegatik, batek izaten aldu sentsazioa txalotzen dugula gure burua, ez? Ari garelako pausuak ematen, baina, igual kanpotik begiratuta da sentsazioa dordoka batek, ari dituela pausuak ematen, baina gero kontsumoari dagokionez, orduan bai autoan joaten garela, ez? Erran nahi dut, abiadura oso ezberdinetan. Klimaren efektuak eta isuriak ikaragarri goratzen dire, esponentzialki gainera azken hamarkadetan, eta aldiz, honekin bagoaz ritmo, arron, mantxo batean, ez? Geldo batean. Orden, klaro, batek aldi berean pentsatzen aldu aizu. Hemen hartu behar dire erabaki potenteagoak. Nola jaisten da 40%, ez? Isurien 40%, zenbat urte datzen zaizkigu 7 urtetan. Nola egiten da hori, ez? Arra nahi dut, erraten zenen, aldaketa klimatikoa fenomeno ikaragarri bortitza da, eta hemen akaso aldaketa bortitzak behar dira, beraz, ezakit, Bai. Horretan ikusten dugu ze zailtasun dauden aldaketa kultural horiek burutu ahal izateko, ez? Iaz ere, abiatu zen, Espainiako gobernuak atera zuen, nola zen, isuri gutxiko zonaldeak, ez? Eta, Iruñak badu isuri gutxiko zonaldea, garatu behar du. Claro, hasten bagara eta ikusten badugu ze zailtasun dauden hirietan halakoak paratzeko, ez? Hasten bazara mugak jartzen, kotxeei, hasten bazara, hor, gaina orain, pentsatzen dut, momentu honetan, justu kanpaina elektoralean gainean dugularik, zaila da orain halako ekintzak edo halako neurri gogorrak hartzea, baina hartu beharko izango dira, hortan ez dago barik. Eta segurazki izango dira eztabaidatuak eta izango dira, igual zuk diozun bezala, igual ez dira oso beharko lirateke askoz ere ambiziosoagoak, baina hor dago, ez bakarrik gobernuetan hor arazo hau badago, baina gizarte osoan dago arazo hau. Gizarte osoan aldaketa hauek aurrera eramatea honek ekartzen ditu arazoak, eta eztabaidak eta ezintasunak. Edozein kasutan udalerriek hemen beren aletxoa jartzen, aipatzen genuen duela urte batzuk ez zuten plan berezirik kontu honekin. Gaur egun, Nafarroko udalerrien 75% inguru badu plan bat, ekintza plan bat, erraten genuena klima aldaketa eta energia iraunkorrerako ekintza planak. Beraz, ikusiko ditugu aldaketak nola gauzatzen diren, ekintza horiek zertan
gauzatzen diren energia komunitateak. Aipatzen genuen uholden kontrako adaptazioak, udalerriak bera, eta gure herriak naturalizatzea, nolabait ere berdegune gehiago ezartzea. Bueno, ikusiko ditugun aldaketak datozen urteetan. Eta gaurkoan, hemen kontatzen guzti hau Mikel Ortigosa Lekunberria, aipatzen genuen tokiko agenden eta elkarlanaren bulegoko burua. Mikel, eskerrik asko. Zuei. Iruña herriko udaletako albisteak. Burlatan aurten ere aurre eskoletarako 0-3 hezkuntza, aurre matrikula garaia hurbil dago. Datorren martxoaren 6-tik 17 izanen da, eta Burlatako udaletik etapa horren garrantzia transmititu nahi da, eta seme-alabak udalerriko udal aurre eskolan matrikulatzera animatzen dute. Baitere, Burlatan zirku tailerra, oihalak, malabareak, trapezioa eta bestelakoak. Ausartuko altzara hilkorren harrapala probatzen, horixe iragarkia. Tailerra martxoak 18an larunbatean izanen da. 2010tik aurrera jaiotako gaztei zuzenduta, eta 4:30 8:30 Burlatako Elizgibela kiroldegian. Eta Ortzeguneko osoko bilkuran Iruñean 2 milioi eurotik gorako aurrekontu aldaketa eztabaidatuko du Next Generation EU Europako funtsekin finantzatutako proiektuei lotuta. Hub Audiovisual 2030 agenda bultzatzeko ekintzak hiria edo emisio txikiko eremua birnaturalizatzea finantzatutako proiektuen artean. Baitere, tokiko merkataritzak martxoaren 2tik 4 ospatuko du Pamplona Stock establezimenduen atarian generoa ateratzeko aukerarekin. Iruñeko udalak 2007tik antolatzen du kanpaina hau hiriko merkatarien elkartekin lankidetzan. Eta azkeneko berrian, Iruñean Unibertsitateko antzerki 15aldiak 25. edizioa beteko du eta 7 emanaldi eskainiko ditu Cibibox Iturraman martxoaren 1tik 14. Foroaren aldeko Atrezzo eta Mutis konpainiak Campus Creativo Museo Universitat de Navarrarekin elkarlanean antolatutako ziklo batean protagonistak dira. Testuinguru geopolitiko berezi honetan, badakizue, iritzi politikoak, zuzentasun politikoak horre izaten dire hegemonikoak, eta horiek uzten dute batzutan nolabait ere pentsamendu librea alde batera, zailtzen dute pentsamendu librea, baino badire gero eta hauts gehiago erraten dutenak akaso gatazka honen atzean kontu gehiago daudela, ez dela hain analisi erresa egiten alez, eta azkenean, imperioen arteko interesak ere horratzean daudela, NATOren interesak, eta gero eta hotz gehiago dira, erraten dutenak hori Europarentzat, eta herritarrentzat akaso ez dela interesakoa. Pixkat testu inguru horretan edo, martxoak 11an Bilbo mobilizazioa deitu du, askapenak eta bertze erakunde batzuek, NATO Europar Batasuna ez, Euskal Herria antiimperialista lelopean. Pixkat horretaz gehiago sakontzeko, Luzia Etxeberria Aranazekin egonen gara, askapenako kiderekin, beraz, arratsaldeon, Luzia. Kaixo, arratsaldeon. Luzia, erraten nuen lehenago kamaratik kanpo, igual, imperio, antiimperialista hitzoiek adin bateko ibai ezagunagoak egiten zaiela, ezagit 20 urteko pertsona batei, agian erraten du antiimperialista, zer da hori? Ezagit Luzia pixkat hori azaltzen duzun hobeki. Bale, bai, kasu honetan imperialismoa zer den ulertzeko beharretik abitzen ga ez. Zentzu hortan ulertuz sistema kapitalistan baitan bizigala ez, sistema kapitalistak ardazten diula ez, ulertuz sistema ekonomiko gisa non helburu bezala badaukin etekin ekonomikok atetzea eta irabazten jotea ez. Nola lortu etekin ekonomikok azkenen
klase langileen lanari esker, edo esplotazio hori helburu hartuz. Karo, gaur egun kokatzen ga, sistema kapitalistak ulertzen da fase superior bezala edo imperialismoa, azkenen ulertuz mundu globalizatu hontan harreman ekonomikok imperioen arteko edo botere hegemoniko handien arteko borroka bat dela, bermatzearren botere ekonomiko hortan azkenen bermatzearren botere soziala eta botere politiko bat, orduan, gaur egun hitz egiten dunen geopolitikaz, nahita nahi ez, agente interimperialisten arteko borrokaz, gatazkaz hitz egin beharren gaude, gu ere imperio horien barne kokatzen galako, Euskal Herri bezala kokatzen ga bi estatun menpe, bino estatu horiek aldi beren Europar Batasunen barrenen daude, eta Europar Batasunak dauzkio interes zehatz batzuk, non kokatzen txun pixko bat bloke atlantista horren baitan, orduan, hitz egiten dunen gure egunerokotasunez edo askotan begirada hori zabaldu behar izaten duen non kokatzen gan ulertzeko, orduan, testu inguru honetan esan genezake hor kokatu beharrean gaudela, Zuen kokatzen dire imperio hauek, erraipatzen genuena, beraz kapitalismoarekin erabateko lotura duena, fase superior erraten zenuen. Kapitalismoa, aipatzen duzu zuen prentsa oharrean, krisi momentu batean dagoela. Hauxen da gure testuingurua, Lucia? Bai, ezinbesten ulertzen du momentu honetan krisi egoera bat ematen nahi dela, eta krisi egoera horren aurren hitz egiten du imperialismon ofentsibataz, hau da, pixko bat hor kokatzen galaz. Esan nahi du krisi egoera alde batetik ulertzen du kapitalismok bere baitan berezkoa daukila, ziklikoki krisi fase batzutatik pasatza, eta azken aldin igual gure ingurun azken hamarkadetan askotan egiten dugun hitza da krisia, ezin duaztu beste herrialde askok, seguraski denbora luzegoz ere, oso presente daukiten hitza dela krisia baina guk ikusten dula azken hamarkadetan zuzenki eragiten diun fenomeno bat bezala, Oain hitz egiten dutenen krisi aktualaz, koronavirusan ondoren heldu den krisiz, guk ikusten dula beharra ulertzeko krisi hoien jarraikortasun, hau da, ez dela krisi berri bat, hau lehenotik ere krisi egoera batzutatik heldu ginela, oain igual areagotu dena, bino ulertzen du beharrezkoa edo krisi horiek egiturazko problema baten ondore bezala, eta ez dela krisi berri bat, kapitalismok bere baitan erreproduzitzeko beharrezkoa daukila fasoietatik pasatzea. Orduan, alde batetik ulertzen du kapitalismon krisi baten kokatzen gala, eta bestetik ere ulertzen dela Amerikako estatu batuen hegemonian krisi bezala, non azken hamarkadetan, esan dezakegu zuela hegemonia politiko eta ekonomiko bat, baina azken aldin ere aldatzen nahi dela eta hor lehen aipatzen genuen imperialismoan arteko gatazkak eta aldatzen nahi dela non Txinak almen ekonomiko eta politiko gehiago hartzen nahi denez eta neurri txikiago baten ez, baina baita igual Errusia ere hor kokatu genezaken, orduan hor krisia ulertzeko garaien edo hor kokatzen du. Beraz, nola baita ere bi krisi lotuak nola ez, baina bi zutabe handirekin aipatzen genuen ez kapitalismoarena eta bertzetik hegemonia aldaketa bat, estatu batuetatik nola baita ere erran dezakegu Txinara ari dela pasatzen munduko zentroa, ezagit hori gehiegi erratea den, baina bueno, nola baita ere, ezagit ez, sentsazioa tentsio hori dagoela, eta ezagit erran dezakegun orain ikusten ari diren gatazkak baita ere Europan ere ez aldatozten hortik, ez? Nola baita ere, bueno, hemen bi potentzia handi daude,
eta haizu, ea nor hartzen duen hegemonia hori, ez? Lehia bat nolabait ere dago, eta iduritzen zait, ezagik Luzia ados egonentzaren, bueno, honek aldatu duela testuingurua, ez? Duela azken hamarkadetan erraten zuten, gezurra zen, baina erraten zuten, bueno, ez, jazta mundua aldea global bat zela, ez? Nolabait ere gobernantza global bat zegoela, eta merkatuak denak berdintzen zigutela, eta orain Ukrainako gerrarekin ikusten duguna da, ez aizu, blokeak bueltatzen dira, eta geopolitika bueltatzen da, ez? Nolabait ere. Bai, egia da, orain guri bertago tokatu zaigun gatazka baten aurren gaudela, ez? Bino, agente imperialista horien tentsioak edo aspaldidanik heldu diala, ez? Nolabait bai kokatzen gala hegemonia edo azkenen botere edo kontrol horren aldaketa fase baten, esan genezake ez, bino bai ulertzen dula, eta hori gerratan ere nabarmenki islatzen dela ez, bino aipatzekoa da baita ere ez, nola estatu batuan hegemonia bermatzeko saiakera hortan, Ukrainiaz gatazkaz gain, Jugoslaviako adibidea ere hor dugula, Siriakoa, Libiakoa, orduan horrek bai erakusten dula ez, nola gerrak edo, gerrataz hitz egiten dugunen, ez diala, oain Ukrainiako gerra ez dela ze koiunturala, ze zehatz, testuinguru zehatz bateri erantzuten dina ez, baizik eta badela, esaten genuen bezala, botere hegemoniko batzun borrokan ondore, ez? Eta hori atzera behiratuz gero ere beste herrialdetan eman dela botere horren nahian kontsekuentzia gisa beste guda batzuk, ez? Eta bai, orain azkenen gerrak ere horren isladia, ez? Ematen nahi dela hor tentsio batzuk eta esan bezala nik uste orain agerikoa dela hor kokatzen gala, ez? Eta aldaketa garai baten gaudela. Hoxen beraz, pixka testu ingurua, ez? Non gauden momentu honetan, 2023 honetan, zuek martxoaren 11an dituzuen mobilizazio hori, izan ere gu bloke edo imperio hauetako baten barruan kokatua gaude, behintzat, ez? Akordioen, ez? Nazioarteko akordioen aldetik, izan ere NATOren barruan kokatzen da Europar Batasuna, Espainiar estatu ere bertan dago. Zuek aldiz, NATO, Europar Batasuna ez, Euskal Herria imperialista, leloarekin ditu duzu. Antiimperialista. Gauza ezberdinak direla. Lelo horrekin deitu duzue manifestazioa. Zergatik? Bale. Bueno, alde batetikan bai kokatzarren ez, aprobetxatzen dugu zergatik martxok 11an ez, bai gogora ekarri nahi dela alde batetikan nola 1986en ez, estatu mailan intzen erreferendumean, Hego Euskal Herritikan ezezko argia eman zen ez, NATOn kontra ez, eta ez da egin nahi memoria aldetikan hutsa, baizik eta gaia gaurkotasunera ekarriz, ez? Dela markada batzu nola eman zen ezezkoa, baina NATOn presentzia gaur egun hor seitzen du eta urgentziaz erantzun bateratu bat emateko beharraz, ez? Eta mahai gainin jartzea berriro ere gaia, ez? Esan bezala gaurkotasun horretatikan, ez? Claro, aldi beren ulertzen dugu, lehen aipatzen duen ofentsiba imperialista bat ematen nahi dela, ez? Eta ofentsiba hori ulertzen duela alde batetikan NATOk daukin eskuartzen militarra ulertuz, ez? Azkenen agresio zuzenak egiten ditulakoz, edo eragiten ditulakoz, eta horren adibidea dulako zoain gatazka konkretu hau ez, Ukrainiakoa. Luzia, aipatzen dugu NATOren alderdi militar hori akaso ezagunena dela, baina ez dakit horrat mugatzen den, NATO alderdi militar horretatik haratago ere zerbait gehiago da gurean ere bai? Bai, leloa ere horregatik ez, alde batetikan hori Europar Batasuna eta NATO oaintxe bertan ez, agente militar gisa ikusten aigalakoz ez, Ukrainiako gatazkan baitan,
Bino, aldiberen ulertu beharra dulakoz ez, NATO ere badela burgesian interesak defenditzeko tresna, ez? Edo esan dezakegu, edo kontsideratu genezake burgesian armada militarra ere badela, ez? Esan nahi du honek, ez dela bakarrikan militarki parte hartzeko edo militarki eragiteko tresna bat, baizik eta badula helburu bezala burgesian interes ekonomikok eta politikon defentsa, ez? Edo behintzat, hitz egiten dunen, momentu honetan, Europar Batasunak eta estatu batuk eduki ditzazken interesak bermatzeko tresna bat bezala kontsideratu beharra daukiula, ez? Eta edo tresna bat, edo baldintzak behintzat sortzen junak, ez? Neurri horiek aurrera eramateko, ez? Orduan, bai kokatzen dula, ez? Salatzen duen Europar Batasuna, ez? Eta NATO, ez? Ez soilik gatazka hontan hartzen duen paperagatik, baizik eta bere egiturazko funtzioa zein den ulertu beharren gaudelako, ez? Eta horrek esan nahi du, interes burgesak babestekin batera langile klasen kontrako ofentsiba bat ere ematen nahi dela, ez? Bai, lan baldintzen prekarizazioekin, bai momentu honetan, ez? Eta azken hamarkadatan ikusi genezaken bezala politika migratorioen ingurun hartzen dian neurrin harira, bai emakume zein pertsona razializatuk jasaten duen zapalkuntza bezala, ez? Hau da, neurri guzti horien atzen edo nolabiteko ardazten duten arau horien atzen ere badela NATOn paper batez hori dena bermatu arazten duna. Eta hortxe kokatzen du. NATOri beraz, oposizioa, Europar Batasunari ere oposizioa desadostasuna erakusten diozue, askapena nolabait ere horren kontra agertzen da? Bai, ulertu barra du lehen esan bezala Europar Batasuna neurrik inoiz ez diala herrin interesan aldekoa izan, ez? Agerikoa da interes kapitalistak ardazten dutela Europar Batasuna bera, ez? Eta guk hor ikusten du neurri sozialak inondik inora ez dutela gure beharrei, neurri sozialak ekonomikok eta bar ez ditela inondik inora gure beharrei erantzuten, ez? Eta hor bai, agente kapitalista gisa kokatzen dula, ez? Edo egitura burges gisa kokatzen dula, non hori ez duten guri herri bateri errepresentatzen, ez? Hor sortzen alko zen zalantza, eta hau nolabait ere eztabaida konplikatua da, nik pentsatzen dut estratega hundienek ere ez dutela jakingo erantzun zuzena ematen, baina norbaitek pentsatzen aldu Luzia, ados, baina ikuspuntu egoista batetik, gu Europar Batasunaren nolabait ere geografikoki hor kokatuak gaude, eta orain imperio handiak bueltatzen ari dire momentu honetan, ez? Nolabait ere joko geopolitiko horiek, akaso guri interesatzen zaigu gehiago Europar Batasunaren barnean kokatzea, eta Europar Batasuna NATOren eta bloke atlantiko horren barnean kokatzea, horrek ematen digulako botere posizio bat, eta gure interesak defendatzeko pixket toki hobean geratzen gara, ez dakit. Bai, nik uste testu inguru honetan bai azaleratu diala beste planteamentu edo forma batzuk, ez? Zentzu hortan bai ikusten dugula Europar Batasuna ja estruktura politiko gisa, hau da, bai adibidez eman diala beste planteamentu batzuk, ez? Non Europar Batasunan autonomia bat bilatzen aldekoa, ez? Edo estatu batuen gandikan pixkat independizatu eta autonomia hori lortzeko nahi batetik ez? Baina ikusten duguna da azkenen ez dula planteatzen alternatiba real bat, ez? Sistema imperialista edo kapitalista honetatikan ateri gaitzakena, ez? Eta zentzu hortan ikusten du alternatiba posible horiek, ez? Naiz eta Europar Batasuna
forma desberdinetan planteatu, ez baldin bada alternatiba real bat planteatzen ez, non ez duen interes bezala eukiko ez, etekin kapitalistak eskuratzea eta lehen lerron jartzea ez, behar sozialak eta herri bezala dauzkiun beharrak, ez dela alternatiba reala. Eta ikusten du Europar Batasunan barrenen ez dola baldintzarikan hori bermatzeko ez. Orduan, guk ere aldarrikatzen dena da beste egitura batzun beharraz, ze argita garbi sortuko balitzan beste estruktura militar batzuk edo interes kapitalista berdinari erantzungo lioketela azken finen, ez? Eta hortikan atetzeko beharren gaudela herrin antolakuntza batetikan abiatuz. Bertze Europa bat behar da edo bertze egituraketa bat? Hau da, kasu ez da Europa asoziazio bezala, batasun bezala ulertu behar, baizik eta, ezagit, herrialdeak gehiago modu autonomoago baten. Ezagit nola ikusten duzuen hori? Bai, argita garbi Europar Batasunetatikan kanpora egongo den beste Europa baten eraikuntza ezinbestekotza jotzen du ez. Esan bezala, gure beharrak ez daudelako zinondik inora asetuk eta beti ongo diala interes imperialista horiek gure beharren aurretik ganez. Eta zentzu hortan bai, herrin arteko eta herri langileen arteko elkartasun baten beharretikan abitzen ez, eta hor elkartasun internazionalista hori nola ulertzen den askapenatik ez. Hau da, herrik beraien autonomiaz eta botere hori lortzea ez, gure baitan antolatuz eta gure beharretatikan abituz, ez? Hori izango baita etaz erantzun erreala emango diuna edo soluzio erreala, ez? Bestela ez du irudikatzen. Lucia, azkeneko kontu bat praktikoago nola baitere, karo, NATOtik ateratzea, demagun hori gauzatzen dela, praktikan erran nahi du utziko zirela bidaltzetik, pentsatzen dut armak Ukrainara. Karo, norbaiti horrek akaso, ez dakit, desadostasunak edo zalantzak sortuko dizkio? Bueno, horre da nola ulertzen dugun bai NATO eta bai borroka armatua edo industria armatua bera, ez? Ikusten dugun momentu honetan, bai ez dugu kontxeratzen ez, herrin arteko gerrarik egon beharko lukenikan, mino ez da ere klasen arteko bakerik edo ez. Orduan, klaro, armak zeinen eskutan egongo liak ez, armak hitzeiten duen ze botereta zaiga hitzeiten ez, zuzenki ulertuz botere ekonomiko eta politiko gisa ez. Hemen, aipatzearen hortaz aigala ez, egon du dia Santurtziko portun Ukrainara bidaltzeko armen kontrako posizioa argik ez, eta hemen Euskal Herrin ere egon du dia urte luzez borrokak, non baita ere kokatzen gituzten NATOn kontrako postura baten ez, bardeak mentxe daukiu poligono, otanen eskundon poligono, tiro poligonoa edo ez, Gasteizen ere ematen dira maniobra militarrak eta horren aurkako borroka bat ere ematen da ez. Orduan, klaro, ulertzen dugu agente imperialista horiek nola bite eskuartzen nahi diala ez, gure bizitzetan, gure interesak ez dituztenen lehen esten. Hau da, eitaz industria armamentistiko horien atzen eta dena, badola beraien interes ekonomikok bermatzea soilikan helburu ez. Beraz, Lucia, ulertzen dut horrekin erran nahi duzu, momentu honetan ez duzuela ikusten, armak Ukrainara bidaltzeak nolabait ere konfliktoa eta herritarren baldintzako betuko dituenik. Noski ez ez, gainera horrek ere kokatzen gitu pixkat Euskal Herrin NATOk daukin eskuartzea zein den ikusteko behar baten ez. Lehen aipatu bezala, hori, bardeak hementxe daukiu ez, tiro poligono gisa,
Gasteizen ere ematen nahi dia Gasteizen Arakako basen ere jarduera militarrak ematen nahi dira ez, edo Santurtziko portun Ukrainiara armak bidaltzea eman denenez, azkeneko aste horietan, ezezko posizio argiketa azaleratu diala ez. Ulertzen du, hemendik ere zentzu hortan, hemen dauden sujeto imperialistak ere salatzeko beharra ez. Noski arma horiek ez dira herrin interesa babesteko, arma horiek badia lehen esan bezala gatazka interimperialista horiek aurrera eramateko ez, eta hor badakiuna da azkeneko galtzaiek edo galtzaiek handinak edo herria bera dela ez. Orduan, hemendik ere agente imperialista horiek salatzeko beharren gaude, eta begirada edo imperialismoa soilik ez dela gauzatzen momentu honetan Ukrainian ez, baizik eta hemendik hasten dela askotan imperialismoa, eta noski kontrako posizio batean kokatzen gara. Nolabait ere hurbiletik ukitzen digun kontua beraz hemen Euskal Herrian ez, matenduari garela gauza horren urrun eta solasen, baina aipatzen zenuen bezala, Santurtzin Gasteizen hemen Nafarroan beran, praktikan lurreratzen den kontu bat. Beraz, martxoaren 11an mobilizazio horren deialdia, aipatu dituzu gauza handiz, Luzia, ezagik laburrean simplemente errateko zergatik hurbildu behar garen egun horretan horret. Bai, esan bezala alde batetikan ulertzen dulako NATO eta Europar Batasuna agente imperialista gisa ez, non momentu hontan garatzen ari dian ofentsibak ez dian koiunturalak edo ez dian momentu konkretu hontako, baizik eta egiturazko problematika baten ondorio diala ez, eta zentzu hortan hemendikan salatu beharren gaude ez, guri zuzenki gure gainen dauden agente imperialista horiek ez, gu ere Europar Batasunen kokatzen ganeinen gaur egun. Eta zentzu hortan deialdia luzatzen dula ez, ofentsiba imperialista horiek jasaten nahi garai honetan kalera atetzeko ez, mino zuzenki ulertuz ere papera ez dela eremu militar soilen ematen ez, hau da, NATO daukin papera ez dela momentu honetan eremu militarren soilik garatzen, baizik eta badela lehen aipatu bezala interes burgesari erantzuten din sujetu bat ez, eta horren aurka kalera ateri beharren kokatzen gala gaur egun urgentzio horrekin ere ez, pixkat testu ingururi erantzunez. Eta zentzu hortan alde batetik deialdean nahiko genukela manifestaziorako ez, esan bezala martxoak 11an Bilbon eliptika plazatikan ateriko dela, eta beste batetik deialdia luzatu nahiko genukela ez, beste eragileri eta pixko bat komunikatua ere beraiena indezaten ez, eta NATO daukin paper hori salatze aldera ez guztiz gaurkotasun ontara ekarriz. Martxoaren 11an Bilbon aipatzen genuen beraz deialdi hori NATO Europar Batasuna. Ez Euskal Herria anti-imperialista deialdi horrekin askapena eta bertze kolektibo batzuk kalera aterako dire, gonbitea herritar guztiei, hori ikuspuntu kritiko batekin, hemen Luzia Etxebarriak Arranazek kontatzen zingun moduan, askapenako kideak, beraz, egun baten izanen dugu aukera honetaz gehiago jarduteko, gaur eskertzea bertzerik etzaigu eratzen, beraz, Luzia, esker honitz. Eskerrik asko zueri tarte hau eskaintzagatik. Ikusi duzue, hau da gaurkoan hemen zuei eskaintzeko genuena, magazinean elkarrizketa interesgarri horiek, bihar ere elkarrizketa gehiagorekin hemen izanen gaituzue. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian.
Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.